10 urte igaro dira, etak bere jardun armatuaren amaieraren berri eman zuenetik. Erabakigarria izan zen 2011 urtea, eta Madril zeharkako elkarrizketak izan ziren Henry Dunan zentroaren bidez. 2011ko urriaren 20ak aro berri baten hasiera ekarri zuen Euskal Herriarentzat. Kaixo guztioi, eguerdion, eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. Urriak 20 ditu gaur, asteazkena da, eta esan bezala, 10 urte bete dira, etak armak utziko zituela iragarri zuenetik. Erabaki hori hartzeko bide horretan gakoak bildu ditu Udane Arbeo lankideak. Urriaren 20an markatua gaurko eguna, etak jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki zuela jakinarazi zuen duela 10 urte, aieteko konferentzia egin eta 3 egunera. Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitza erabaki du. Iraganera begiratuz 2010ko martxoaren 29an Bruselako adierazpena aurkeztu zen. Gatazken konponbidean izen handiko 20 pertsonak eta elkartek sinatuta iragarri zuen Brian Kurrinek Bruselan, eta ari zueten iraunkorra eta egiaztagarria eta Espainiako gobernuari erantzun egokia eskatzeko. Handik urte erdire iraiaren 5ean etaren agiria iritsi zen. Erakunde armatuak otsailean eraso ekintza armaturik ez burutzeko erabakia hartu zuela iragarri zuen. Eta 20 egunera Euskal Herriko 28 eragile politiko eta sozialek Gernikako akordioa sinatu zuten konponbide prozesu baten alde, indarkeriari gabeko agertokia eta elkarrizketa politikoa oinarri. Gauzak horrela urriaren batean nazioarteko harreman taldea sortu zen. Bruselako adierazpenak horrelako talde bat osatzea erabaki zuela iragarri zuen Brian Kurrinek. Horren osaera hurrengo otsailean 2011 urtean ezagutu zen. Bakerako bidean nazioarteko komunitateak egiaztatu ahalko zuen sueten iraunkor eta orokorra jasotzen zuen adierazpena eman zuen ezagutzera etak. Urtarrilaren 8ko data zuen agiriak. Hainbat aldaketa eta erabakiren artean sorturen estatutuak iritsi ziren. Indar politiko berria legeztatzeko estatutuen aurkezpena egin zuten Rufi Etxeberriak eta Inigo Iruñek, Euskalduna Jauregian egindako ekitaldian. Hain justu estatutuetan indarkeriaren erabilera arbuiatzen zen espresoki. Jarraian hauteskundeak iriste zirela EH Bilduk bere burua aurkeztu zuen apirilaren 3an eta koalizioak oso emaitza onak lortu zituen udal eta foru hauteskundeetan. Hasiera batean legez kanpo utzi bazuten ere, azkenean Espainiako Konstituzio Auzitegiak hautagaitzak baimendu zituen. 2011ko iraiaren 28an nazioarteko egiaztatze batzordea sortu zen etaren suetena egiaztatzeko eta eragileekin hainbat bilera izan ostean bere burua aurkeztu eta bere osaeraren berri eman zuen publikoki. Donostiako Aiete jauregia ere mugarri edo gertaera historikoen testigu izan da. 2011ko urriaren 17an Aieteko bake konferentziak ordezkari politiko eta eragile sozioekonomiko anitz elkartu zituen. Bertan konponbiderako osagaiak aurkeztu zituzten nazioartetik etorritako ospe handiko pertsonek. Handik 3 egunera Aieteko konferentziari erantzunez etak adierazpena egin zuen borroka armatuaren amaiera iragarriz. Bide berria ireki zuten garai politiko berria zabaltzeko nazioarteko laguntza han bertan izanik. Jarduera armatuaren amaieratik 10 urtera adierazpen instituzionala egin du Eusko Jaurlaritzak. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi du pauso sendo eta erabakigarriak egin direla azken 10 urte hauetan zehar, eta gizarte bezala norabide honean goazela. 40 urtez iraun zuen indarkeriazko jarduna, ezagutu dugun eskubide eta askatasunen urraketarik larriena izan zen. Zentzugabekeria horren emaitza dira etak utzi zituen 854 hildakoak eta zauritutako, bahitutako, mehatxatutako eta estortzionatutako milaka pertsonak. Ikorra da 10 urte haiei buruz egiten dugun gogoeta. Indarkeriaren trabak gainetik kendu ondoren, pausuz sendo eta erabaki horrak eman ditugu gizarte bezala norabide honean. Biktimen aitortza lehen pausua da ibilbide horretan. Biktima guztiena. Bai etaren biktimena eta bai eskubideen urraketa guztien biktima izan diren pertsona guztiena. Etaren erabaki hura etorri zen Aieteko bake konferentziaren 3
egunera. Eta urte hurren borobil honetan Aietek 10 urte irakaspenak eta erronkak jardunaldiak ospatu dira asteburuan zehar. Besteak beste, Amalur Alvarez gure eskuko bozeramaileak hartu du parte hain zuzen gatazkaren eraldaketa demokratikoa solasaldian. Juan Josi Barretxe, Kim Torra edota Jordi Kuisartekin batera. Pantaiaren bestaldean dugu, Amalur, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Bueno, eta armak utzi eta 10 urtera, eta Aieteko bake konferentzia hartatik ere 10 urtera, zein da egiten duzuen hausnarketa eta zein da bidea, ez, gatazkaren konponbide demokratiko horretarako? Bai, nik uste, oaintxe jartzen izinaten irudi guzti horietan eta egin dezuen errepaso horietan argi ikusten dela, ez, Aieteko konferentzia hortatik 10 urte igaro ondoren, ekintza, dinamika, desberdinetatik eta mugimendu desberdinetik lan handia egin dugu 10 urte hauetan gatazka politikoaren konponbide demokratikorako baldintzak eta jarrerak sortzen eta iraikitzen, ez? Lan handia egin dugu bide horretan. Eta uste momentu honetan, eta hori da partekatu genuena ere jardunaldietan, momentu honetan eginako lan guzti horri esker herritar eta gizarte helduagoa gara. Eta momentua da konpromiso horri heltzeko ez bakarri jarrerak eta baldintzak lantzeko, baizik eta bide horri bat irudikatzeko, marrazteko eta adosteko ere, ez? Eta bide horri horrek barkatu guretzako 3 elementu izan behar ditu ezinbesteko gatazkaren eraldaketa demokratikorako eta konponbidearen demokratikorako. Alde batetikan argi eta garbi eta esan gabe dijoa bide baketsu demokratiko eta adostua izan behar duela. Bigarrena, gure komunitate politikoaren edo politikoen pluralean ere aitortza bat suposatu behar du bide horrek. Eta hirugarrena, herritarroi zuzenean erabakitzeko gaitasuna aitortu behar digu bide horri horrek ere, ez? Eta hori azkenean laburtu egiten da erabakitzeko eskubidearen gauzatzean eta erreferenduma adostu bat gauzatzean laburtu egiten da, ez? Hori da guk jardunaldi hauetan trasladatu dugun proposamena eta mahai gainean jarri nahi izan duguna. Besteak beste izan ere horixe da, ez oraindik ere egiteke dagoen gauzetako bat, Aieteko bake konferentzia hartatik puntotako batean barne biltzen dena, besteak beste, eta oraindik ere badagoela bidea, ez, gatazkaren konponbideari irten bide bat emateko puntuak edo auziak oraindik ere korapiloak askatzeke daudela. Bai, azkenean hor galdera bat dago erantzuteko, ez? Eta da, konpromiso bat hartu zen Aieteko konferentzia hortan, eta da, gatazka politikoak bide demokratiko eta baketsutetik konpondu nahi dugula. Esan dakoa, jarrerak eta baldintzak lantzen egon geha anitzen arteko konfiantzak eguntzen, elkarrizketarako eta osasunetarako espazioak sortzen, balio demokratiko eta baketsuekin bat datorren gizarte bat eraikitzen, guzti hori lantzen egon geha, baina azkenean galdera bat erantzun behar duguna, ez? Eta azkenan nola konpontzen dira gatazka politikoak bide demokratiko eta baketsuetatikan. Eta galdera hori uste dugu momentua dela horri heltzeko, erantzuteko, eta uste dugu, edo gure proposamena da, herritarrok, eragile eta mugimendu sozialok eta erakundeok elkarrekin horri erantzun bat ematea, bide horri bat diseinatzea eta elkarrekin eraikitzea. Testu inguru horretan ere kokatu behar da, astelehenean Ezker Abertzaleak egindako urriaren 18ko adierazpenura. Zein egiten duzuen balorazioa ikusita ordezkari politikoen artean eta baita ere gizarte zibilaren artean egon den erantzuna? Nik uste ekarpena positiboa dela. Gure herriaren elkarbizitza demokratikoa eta gertatutakoaren memoria demokratikoa eraikitzeko urrats guztiak direla ongietorriak eta beharrezkoak, txikiak edo handiak izan, norabide hortan dijoazten urratsak positiboak direla, ez? Iraganetikan irakaspenak atera eta aurrera begira konpromisoak hartu, indarkeria eta violentzia mota guztiak baztertuz eta errefuxiatuz
norabide hortan dijoazten ekarpen guztiak eta urrats guztiak herri honentzako beharrezkoak dira eta nik uste positiboa direla. Azkenik Amalur, aipatzekoa baita ere asteburuko jardunaldi horietan egon zarela hitzaldia ematen edo solasten, Aietek 10 urte jardunaldi horietan esan bezala, baina komunikabide batzuek ez dutela hori jaso. Zer irakurketa edo zein hausnarketa egiten duzu emakume gazteazen aldetik eta baita ere gure eskuko bozeramailea zaren aldetik? Bai, tamalez oraindik ere horrelakoak gertatzen zaizkigu, ez? Nik uste egia dela geroz eta emakume gehiagok politikoki, espazio politikoetan parte hartzen dugula, gure ekarpena ematen dugula, gure iritzia ematen dugula, edo askotan ere, espazio politikoiek geure egiten ditugula ere, baina tamalez oraindikan horrelako egoera gertatzen dira, aleginak edo jarrerak gu ikusi ezin, edo bihurtzeko edo isilarazteko, ez? Kasu honetan gure eskuri eta neri gertatu zaigu egoera, baina bada egoera bat emakumeok bai plaza publikoan, zein plaza pribatuan egunero pairatzen dugun egoera bat, ez? Eta horregatikan, guk ez bakarri guri gertatu zaigulako kasu honetan, baizik eta egoera, herri mugimendu moduan, ulertzen dugulako erantzukizun bat daukagulako horrelako jarreren aurrean eta konpromiso bat hartuta dugulako emakume hori gure ekarpenak entzuten, espazioa ematen, iritzia entzuten eta konpromiso bat hartuta daukagu horrekin eta beharrezko ikusi genuen egoera hori salatzea eta argi adieraztea pasatakoa, ez? Baina hala ere amaituko nahiko nuke ere jakin da eta ukatu gabe egoera horiek ematen jarraitzen dutela, baina bai balioan jarri nahiko nuke jasotako babesa. Gure eskurekin batera eta nerekin batera askok salatu dute emandako egoera hori eta nik uste balioan jarri behar dugula erakusgarri bat delako, herri hontan badago edo herritarrok badaukagulako kontzientziazio maila altua eta konpromisoa hartua egoera hauek eta jarrera hauek gehiago ez onartzen eta ez isiltzen horrelako egoerak ematen direnean, ez? Eta azkenean, poztekoa da horrelako jarrerak ere jasotzea, horrelako erantzun zabal bat ematea, azkenean aldaketak betik gora eraikitzen direlako, herritarron bultzaraz datozelako askotan aldaketak modu hortan sortzen dira, eta nik uste balioan jartzekoa ere badala emandako erantzuna eta jasotako babesa. Mezu horrekin geldituko gara, Amalur Alvarez, eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta atzokoan agerraldia egin zuen sare herritarrak, besteak beste Euskal Herria Bilduren eta Sorturen azken adierazpena pauso positiboa izan dela uste du plataformak. Hala ere etaren jarduera armatuaren amaierak salbuespeneko espetxe politikaren amaiera ere suposatu beharko zukeela adierazi du Joseba Azkarraga bozeramaileak. 10 urtera Euskal presoen eskubide urraketen aurrean irtenbideak eskatzen jarraitzen du sarek. Espetxe politika aldaketa sendotzeko bide horretan. Larunbat honetarako Donostian deitutako manifestazioan parte hartzeko deia egin du plataformak. Eta bestalde, Rodolfo Martín Villa, ministroi frankista, espetxeratzeko eskatu du frankismoko biktimek eskatu dute. Maria Zerbini epaile argentinarrak auzipetu ostean. Eduardo Fatzal abokatu argentinarrak prebentziozko espetxeratzea eskatzea iragarri du, baina adierazi du bide luzea izango dela izan ere Martín Villak helegitea jarri du. Aiara de Urreta. Frankismoko krimenen aurkako auzia bideratzen duen Maria Zerbini Argentinako epaileak Rodolfo Martín Villa, Espainiako gobernuko ministroia auzipetu du gizarteriaren aurkako krimenengatik. Asterenean zabaldu zen albistea eta bart Argentinako kirailari laguntzeko plataformak, abokatuek eta biktimek prentzaurrekoa egin dute ezunbidez. Hala autoaren xehetasun batzuk eman dituzte Argentinako talde juridikoak eta Jacinto Larak. 2010ean frankismoko giza eskubideen urraketak ikertzeko auzi jartzea abiatu zen. 11 kereila zein salaketa bildu ditu, gaur egun 1000 inguru ditu. Auzi luze horren ataletako bat diktadorea hil ondorengo urteetako hilketei dagokien.
Autoan Zerbinik frogatutzat eman du egitura frankistaren kontrolpean egin zela trantsizioa eta Espainiako estatuak biztanleria zibilaren aurkako plan kriminal bat antolatu zuela. Hala, Martxoak 3 elkarteak hitza hartu zuen atzoko agerraldian eta aurrekaririk gabeko egitate judizial bat dela nabarmendu du. Eso no da pie a que no se añadan más casos en todo el Estado español. La sangre que lleva acumulada en sus espaldas Martín Villa es mucha y se ha producido en todos los lugares del Estado español. Horrez gain, Komuna elkarteak eta 78ko Sanferminak gogoan elkarteak ere parte hartu zuten. Horrela, 78ko Sanferminak gogoan elkarteak erreparazio eta justiziaz hitz egin zuen. También se afirma que tanto el asesinato de Germán como los de los sucesos de Vitoria hay que interpretarlos como una política de represión sobre la sociedad civil. Kereila bultzatu duen abokatu taldeak uste du Zerbinik zuhurtziaz jokatu nahi izan duela, defentsari auzia baliogabetzeko aukera oro eragotzi nahirik. Dena den, epaileak irekirik utzi du auzi horretan beste kasu batzuk gehitzeko aukera. Eta ekonomia gaiei helduta, Eusko Jaurlaritzak 3 proiektu estrategiko aurkeztuko ditu Europako funtsak jasotzeko. Horien artean 3 ardatz dira nagusi, ibilgailuen elektrifikazioa, zibersegurtasuna eta osasuna ardatz dituzte. 1.800 milioi euro baino gehiagoko inbertsioa eskatzen dute guztira, eta zenbateko horretatik 135 Europako funtsetatik etor daiteke. 6.400 milioi inguru euro. Arantza Tapia ekonomiaren garapen sailburua. Mugikortasun hori elektrikoa izango da, baina baita ere autonomoa eta konektatua. Eta zentzu horretan bilatzen duguna da alde batetikan proiektu desberdinak garatu ahal izatea, baina baita ere gure lurraldea bilakatzea testeo eta froga moduko leku bat. Beraz, digitalizazioak zer suposatzen duen eta datua izango da kasu horretan lehen gai nagusia. Hori nola tratatu eta zer atera genezake hortikan. Advanced Therapies izenekoa, kasu honetan osasunari lotuta, eta punta-puntako eta referentziazko trataera bereziak, nolabait terapia bereziak garatu eta erabili nahi dira, beti ere medikuntza pertsonalizatu horrei begira. Eta Europar Batzordeko kideek azken urte terdian pandemiaren eraginez malgututako erabakiak hartu ostean, pilatutako zor publiko hori handia dena gutxitzeko neurriak hartu ditzake Bruselak aurrerantzean. Hemendik hilabete batzuetara zehaztuko du Bruselak formula hori zertan datzan aurretik, Europar Batasuneko 27 kidetako gobernuen proposamenak jaso beharko dituelako. Urtea amaitu aurretik jasoko ditu proposamen horiek. Besteak beste, trantsizio energetikoan eta klima aldaketaren aurkako borrokan egindako inbertsio batzuk gastu bezala ez zenbatzea dago aukeren artean. Eta bitartean, eskutu sozialeko neurriak luzatzea adostu dute, PSOEk, Unidas Podemosek eta Euskal Herria Bilduk. Akordioari esker, etxegabetzeak eta energia zein ura mostearen debekua luzatuko da, eta baita alokairuaren ordainketa aldi baterako atzeratzeko aukera. Urriaren 31an amaituko ziren eskutuko sozialeko neurri horiek, eta luzatzea adostu dute beraz, akordioan jasotzen den bezala, beste mekanismo iraunkor batzuk hartu arte. Eta bestelako gaiei helduta 105 migratzaile erreskatatu ditu Aita Mari ontziak Mediterraneoan Maltak lehorreratzeko baimena noiz emango zain daude oraindik. Atzo goizaldean eman zuen abizua arrantzale ontzi batek eta 105 gizonezko erreskatatu ditu Aita Marik, horietako 2 adingabeak dira. Oraindik ez dute jaso lehorreratzeko baimenik, azaldu dutenez, portu seguru bakarrak Italia eta Maltakoak dira, Libian ez dagoelako babesik. Eta hain zuzen Libiara begira 10 urte bete dira gaur, Muammar Gaddafi Libiako burua zena hil zutenetik presidentea aukeratzeko hauteskundeak egingo dituzte abenduaren 24an. Azkeneko 10 urte hauetan batez ere indarkeria eta ezegonkortasuna gailendu da Afrikan petrolio erreserba handienak dituen herrialdean. Su-eten bat dago indarrean eta martxoan trantsiziorako batasuneko gobernu bat eratu zen, gatazka militarrari eta krisi ekonomiko
Politikoari aterabidea emateko. Hauteskundeak abenduaren amaieran izango dira eta aldaketarako bidea zabaldu daiteke. Eta ekialde hurbiletik Hego Amerikara egingo dugu salto. Hainbat herrialdetako azken berriak ekarriko ditu Bero Satrustegi kazetariak. Pantailaren beste aldean dugu, eguerdion, Bero. Eguerdion. Bueno, astebete igaro da, urriaren 12 horretatik Kolon Hego Amerikara joan zenetik 500 urte, baino gehiago bete diren honetan. Indigenen resistentzia eguna da, hori ze aldarrikatzen dute Latinoamerikan, nola bizitute aurtengoa? Bai, gaineran Latinoamerikan hainbat izenez ezagutzen da urriaren 12, erresistentzia indigenaren eguna, herri indigenen eguna, arrazaren eguna, kulturaniztasunaren eguna, eta zuk adierazi bezala modu batean edo bestean herrien erresistentzia aldarrikatzen dute. Aurten Mexikon jarriko dugu fokua. Mexiko hirian, Paseo de la Reforma biribilgunean barkatu, Cristobal Kolonen eskultura bat zegoen. Orain ordea, Amajak Gaztearen eskultura dago ikusgai. Veracruz estatuko Huastekan aurkitutako pieza bat da, Kristo ondorengo 15. mendekoa. Emakumea eta indigena, herri erresistentzia antiarrazista eta feminista irudikatzeko erabiliko dena. El Salvadorrera begira ere jarri behar gara, beste gai bati helduta, izan ere bitcoina edo moneta virtual hori ofizial bihurtu du Nayib Bukele presidenteak 3 aste igaro dira, erabaki horretatik zer aldatu da? Herritarren nahien aurka eta hori gutxi ez, eta nazioarteko finantza instituzioak esandakoari aurka egin eta bitcoina El Salvadorreko moneta ofiziala bihurtu zuen Nayib Bukele presidenteak. Historikoa zirudien eguna gazigozoa izatera pasa zen, indarrean jarri zen egunean $52.000 balioa izatetik honetak $56.000 balio izatera pasa zen. Hau da, hitz gutxitan, $2,7 milioi galdu zituen El Salvadorrek apenas 24 ordutan. Hurrengo egunetan baina gora egin zuen balioak. Cesar Villalona ekonomilariak maiz hitz egin du gaiaren inguruan eta argi dio. Aberats gutxi bat zuen espekulaziorako erabakia izan dela, eta kalean bitcoina ez dela erabiltzen hasiko. Gobernuaren esanetan, ia 3 milioi lagunek deskargatu dute martxan jarritako txigo aplikazioa bitcoinarekin ordaintzeko ahalbidetuko dituena. Honek, eragina edukiko du Estatu Batuetan bizi diren salvadortarrentzat. Bukeleren gobernuak aurreikusten baitu txigo aplikazioa erabiliko dutela El Salvadorren dituzten familiakidei dirua bidaltzeko. Batzuen hitzak besteen usteen edo eszeptizismoaren kontra. El Salvadorreko gobernuak ez du nazioarteko dirufuntsak dioena sinesten, beraz, hurrengo hilabeteetako prozesua gertutik jarraitzeko esperimentua izanen dela esan. Eta azkenik Txilera begira ere jarri behar gara, lerroburuetan agertu baita egunotan baita ere, izan ere 2 urte bete dira azken estanda sozial handitik, zein da egoera gaur egun? Azaroaren 21 hauteskundeak ospatuko dira Txilen, beraz oso hilabete erabakigarria eta aldarrikatzailea dugu aurrean. Kademetxeak eginiko inkestek diotenez, bozka barkatu oso polarizatuta dago, orain arte Gabriel Boric, Ezker Frontearen hautagaia favoritoa zen arren, eskuinmuturreko Jose Antonio Kastek gertutik jarraitzen dio. Testuinguru hau urtebete jasotakoarekin ulertzea ezinbestekoa da, etorriko dena edo etorri daitekeena aurre ikusteko. Urte bat, bete baita herrialdean konstituzio berri bat idazteko egintzen plebistzitutik. Beraz, 2022ko martxoan presidente berriak kargua hartzerako konstituzio berriaren planak forma hartuta beharko dute. Gertutik jarraituko dugu Txileko egoera eta baita ere hauteskundeak. Bero Satrustegi, mila esker gurean izatagatik beste behin. Zuei, eskerrik asko. Eta indarkeria matxista amaitzeko eskatu dute emakume indigenek Hego Amerikan. Peruko hiriburuan bilduta egon dira astebetez, Latinoameriko osoko emakume indigenen ordezkariak, Abya Yalako emakume indigenen 2. batzarrean. Batzarrak egindako eskaeren artean daude, patriarkatuaren aurkako politikak bultzatzea eta indarkeria matxistarekin amaitzea. Eta etxera itzuliko gara, zuzen ere Bilbora.
Bilboko etxolen fenomenoa aztertu baitu, Inigo López historialariak 1950ko hamarkadan migratzaile askok lana topatu zuten Bilbon, baina ez etxerik eta beraz etxolak eraikitzen hasi ziren. Ia 5.000 etxola ziren 1960an Bilboko etxola baten liburuan jaso du, esan bezala, eta argitaratu berri du elkarrek. Inigo López, eguerdion. Eguerdion. Bueno, zein da Bilboko etxolen garrantzi historikoa edo zerk eraman zaitu liburu hau idaztera? Bueno, ni hasi nintzen ikerketa honekin doktorego txatesia zinuenean. Nik beste gai bat aztertu nuen 70-80 hamarkadetan hainbat hiritan egon zen gazte delinkuentziaren atzean. Zer zegoen, hor ikusi nuen, faktore urbanoa, hiritarrarena oso garrantzua zela, eta horra zintzen auzo batzuk aztertzen, historia eta beren ezaugarri soziologikoak aztertzen. Bilboko Txarkoaga eta Madrileko San Blas. Eta ikusi nuena izan zen, bi auzoen sorreran, zegoela arrazoi berdina, eta zela beraien hiretako etxola fenomenoarekin bukatzea, horretarako eraiki zirela. Historia aurkitu nuen, ez nuen ezagutzen, oso interesgarria eta oso garrantzitsua iruditu zitzaidan Bilboren historiare ulertzeko, eta aparkatu behar izan nuen, oso gainetik jorratu doktoregotzan, eta gero denbora izan dudanean, behin doktoregotza bukatuta, honiekin diot berriro, gai askoz modu sakonago batean aztertuz, eta liburu hau da guzti horren emaitza. Modu sakonean, esan duzun bezala, hainbat erpin ere aztertzen dituzu, besteak beste nola eraikin zituzten etxaula horiek, nolakoak ziren, eraitze prozesuan sortutako auzoak, esan bezalase, eta baita ere nolako azten emakumeen egoera etxola horietan, zer nabarmenduko zenuke? Bai, nik gaia bere osotasunean aztertu nahi izan dut. Evidentemente horrelako lan bat egiten duzunean, gauz asko kanpoan geratzen dira, edo gaiak ezin dituzu guztiz berezi duten sakontasunean aztertu, baina uste dut guztia jorratu egin dudala. Bai, gauza batzuk agian gehiago landu zitezkela, baina lekurik ez zegoen. Nik aztertu duana zera da, jende guzti hau zergatik, jeste guztienek zergatik ihes egiten zuen beraien herrietatik, Gaztelako, Extremadurako, Andaluziako nekazalgunetatik, zertara etortzen ziren, zergatik etortzen ziren Bilbora, eta hemen Bilbon zegoera aurkitzen zuten, zuk esan bezala lana bat zegoen, guztintzako lana bat zegoen, baina etxebizitzarik ez. Eta gabezia latz horren aurrean zer egin zuten, askok beraien etxebizitza propioak eraiki zituzten, ez? Eta horre aztertu du bai zelan bizi ziren, zelan eraikitzen ziren etxola guzti hauek, nolakoak ziren, zegoeretan bizi ziren, ze auzo zeuden, zenbat jende bizi zen auzo bakoitzean, baina analisi kuantitatibotik aratago joan nahi izan dut eta aztertut zelakoa zen beraien egunerokotasuna, zelakoa zen beraien harremana hiriarekiko, Bilboko gainerako biztanlekiko, eta gero bai egia da, atal bat dedikatu diedala emakumeen egoerari. Emakumeak azken finean ziren etxola auzoetan denbora gehien ematen zutenak, gizonak fabrikara, tailerrera lanera zijoazelako, eta emakumeak angeratzen ziren, eta beraiek izan ziren denbora gehien ematen zutenak, eta etxola auzoetan sortu ziren babesareak eta sare komunitario guztiek sortu zituztenak, edo josi zituztenak. Eta beste atal espezifiko bat bai dedikatzen diote hijitoen egoerari. Hijitoak etxolak ere zituztenan, 71ean, etxola batzuk mantendu ziren, 80. hamarkadara arte, eta horietan gehienak hijitoak ziren. Eta beti historian baztertuen artean, baztertuenak direnez, halako atal bat eskaini nahi izan diet beraiek espreski, ikusteko zein zen beraien egoera, eta beraiek nola bizuten fenomeno guzti hori. Hortxe beraz, Bilboko etxola batean liburu interesgarriaren aurrera pentsoa, ez den bezala elkar argitaratzaren eskutik argitaratu berri, Inigo López, mila esker gurean izategatik. Zuei eskerrik asko, agur. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara, Ana Mezo Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea elkarrizketatzeko, orain arte. Urrunda orain prentsa idatzia agertu zenekoa.
Bada gazte komunikabidea sortu dute Ipar Euskal Herrian. Halaxe definitu dute hain zuzen sortzaileek aurkezpenean, Ipar Euskal Herriko gazte komunikabidea. Lantaldeak gazteentzako komunikabidean hitz eta gardena sortzeko beharra sumatuta ekin dio proiektuari. Lukas Iriart kideetako batek azaldu duenez. Hala, gazteek gehien erabiltzen dituzten kanaletatik abiatuko du jarduna badak. Instagram, Facebook eta dagoeneko zabalik den bada.eus webatariaren bitartez. Nola nahi ere, beste plataforma ugaritan aritzeko aukera ez dute baztertu. Spotify, Twitter, Twitch, YouTube eta beste. Euskaratik eta euskaraz sortutako proiektua dela azaldu du Iriartek. Hala ere, edukiak elebidun izatea erabaki dute. Euskaraz gaitasun nahikorik ez duten gazteek ere, eskaintzeko dutenaren beharra dutela sinetsita. Bestetik, komunikabide berriaren hildo editorialari erreparatu diote aurkezpenean. Feminismoa, euskaltzaletasuna, antirrazismoa, gardentasuna eta ekologismoa dira proiektuaren zutabeak azaldu dutenez. Eta behen Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoako tokian tokiko informazioa ardatz izango badu ere, hegoaldeko, zein Espainia eta Frantziako errealitatei ere erreparatuko die lantaldeak. Iragarri dute gainera Hego Euskal Herriko komunikabideren batekin saretzen hasiak direla. Baina oraindik ez dutela jauzi egingo hegoaldera, behintzat epe laburrean. Eta gogoa bizirik den bitartean, aukera bat bada. Gaurtik goiti, bada. Bada, iparraldeko gazte komunikabidea. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Ana Mezo, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea. Eguerdion eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Eskerrik asko. Eguerdion. Asteleheneroko mobilizazioei ekin diozue berriro ere. Madrildik etorriko den pentsioen erreforma horri begira, zein bide hartzen ari dela esango zenuke? Bai, ez dugu izan besterik berriro plazatara eta joatea. Egizan, udan egin dira, eten batzu, baina oso laburrak eta toki batzutan inkluso eten ipesta egin. Mariete atorrena ez da, hortik ez datoz notizio nik ez dago edo. Badago zerbait, baina oso gutxi. Horde, noin datok lehenengo blokea, reformaren lehenengo blokea etorriko da, horre azaroaren 15 izango da oso data esanguratzua, horrek oso batzu behar bada erabakiko dira. Eta hortik lehenengo bloke horretan ez da kontuan hartzean gure alde harrikapenik, esan nahi dut. Ez 1.080 euroko pensio minimorik, ez soldata minimorik, 1.200 soldata minimorik, ez alarguntasun pensioa euneko eunera igotzerik, euneko 60 eta gaur egun. Ez da gero, lanean dagoen jentearen kasuen prekaritatearen kontuetan eta ez da ikusten zerlango konponketarik edo zerlango plantamentu zehatzeko horreri aurre-eiteko. Eta, bueno, ez dugu izan besterik jarraizia baino plazatan. Aipatu beharra dago, ez da, Madrildik etorriko den pentsioen erreforma hori adostuta dagoela Bruselarekin, Europako funtsak jasotzeko baldintzetako bat dela. Zer iradokitzen dizu horrek? Bai, badakigu ez da, Bruselak agindu batzuk eman dituela, eta agindu horiek ez dira bat ere onak barriro be, ez da. Bruselak eskatzen duguna da, estadutako gobernuk eta gastuketa murriztea, horrak esan nahi duena da, hori horrela egin behar bada, zerbitzu publiko guztiek murriztu ingo direla, eta privatizaziora joango garela badakizue, edo, ez da badakizue edo, esan nahi dut, pensionisten movimentue egonda Bruselan ointzu. Ez da, orain dela, hain zuzen be, 28an, orain dela denbora gitxi. Eta estaduko beste herrialde batzutako jendearekin, ez? Hango europarlamentario batzuken egin dira, hitzordu eta egon dira eginda, bertan azaldu dira gure problematikak eta zeintzu dira, eta beste alde batetik gure izan dena da, Europan badakigu beste herrialde batzutan, esate baterako, Frantzian ere, pentsioen ganean eta egon dira mobilizazioak, ez da? Europari esan,
hemen ere, Euskal Herrien eta Estatu Espainiarrean, badagoela movimentu bat horren inguruan, ezta? Eta nola baloratzen dituzue, eginiko bilera hori, nola baloratzen duzu, ez sentsazioarekin atera zineten? Bilerak oso onak izan dira. Egi izan da, egon dira europarlamentario batzuk, ez danak, batzuk ez dute gure deiari ez diote kasurik egin, eta ez dira gertu. Egon direnak, nik esango nuke, batez be direla, ez dakite, talde ziaz batzuetan lanean ari diren europarlamentarioak, ez da? Honekin izan nahi duena da, gehienak izan dira, edo denak izan dira, edo dira, Europa sozialago baten alde lanean ari direnak, eta horren beste, estaduen Europanen aldekoak, ez? Oso garbi, ikusten dute, noren interesaren defentsan ari den Europa, eta, estatuak ere horren menpe daude, ez da, batez behor, dagoena da podere ekonomikoak eta patronal handiak eta enpresa handiak eta agintzen dute, ez da? Erreforma horri tiraka, entzun dugu Espainiar eskriba ministroa, behin baino gehiagotan, ez da, nahi bat plazaratzen erretiro adina luzatzearena, 75 urtetik arantzago, ez? Zer iradokitzen dizu, nola hartzen dituzue horrelako adierazpenak? Ohituta gaude, eskribak esaten ditu, nik uste dut batzuetan agora datorkion guztia, ez da? 75 luzatzea behar bada, hori esan da, hor dago bat, berak bota duen hor dago bat, batez ere, berak nahi duena da kobertura izan, eta babesa izan, eta ordene, babesa emango diote hain justu be horren alde edo politika hoien alde daudenak, ez da, politika oso neoliberalen aldea daudenak. Klaro, bai, luzatuko da, ez, eta zuoi luzatuko zaizue behar bada, ez da. Ez den esaten da, eskribak esaten duguna da, luzatu, segaitik, Europako beste herri batzutan tendentzia hori dalako, ez da. Ez den azaltzen da, tendentzia hori da. Zetan derrigorrian zetan tendentzi horretar zetan joan ez dago. Baina ez den azaltzen da, tendentzia hori bada be, behar bada langabeziari be begiratu behar zaio, zan nahi dut. Luzatzea oso ondo dago, luzatzeak zer dakar, behar bada, jente gazteari lan postuetara eta joateko aukera murriztea. Europan ze gertatzen da herrialde batzuetan, ez denetan, baina herrialde batzuetan luzatu da, baina langabezia askoz txikiagoa da, hemen baino. Euren merkatua eta euren merkatuak beste ezaugarri batzu dituelako, eta, orden, behar bada datu biak kontuan hartu beharko lituzke eskribak gu ez gaude horren alde. Hortan zalantzarik ez dago, ez da? Baina esan nahi dut, azaldu nahi izan dute hau, berak datu bat ematen du, baina ez du ematen bigarren hori. Begiratu digon ere, langabezi tasata zelan dagoen tendentzi hori duten herrialdeatan. Gaiteztu buru osoa begiratu behar dela legia. Gitxenez hori. Erreforma horrekin lotuta, edo eta eskriba ministroaren adierazpenekin lotuta, esaten da, kultura aldaketa bat eman behar dela, erretiro adina luzatu, ala diru gutxiago jaso, horien artean agian erabaki beharko dela, eta mezu horiek doaz baby boomer delako belaunaldi horri, ez? Hain zuzen, bizitza osoan zehar lan egin duten belaunaldi horri. Bai, hori da beste kontu bat, ez da. Belaunaldi hori kokatzen da, gure inguruan bentzak kokatzen da, aurreko mendian 58 eta 67 urte bitartean jaiodan jentia da, antza den, ez da. Orain esan dut, ez da. Luzatu behar bada, beraien bizitza laborala, horrek esan nahi duena da, gaztea bat diren horiek, barriro be, ez da, aukera gutxiago izango dutela, ez da, mundu laboral horretara sartzeko, ez da, laborata horretan sartzeko. Bai, belaunaldi horrek eraso handi bat dauka, ez da? Orden, guk esate batrako gure movimentutik, gure aldarrikapenak batzuk badira,
gaur egun gure pensioaren ganean egiten dugun aldarrikapenak dira, ezta? Baina beste aldarrikapenak dira hain justu be gure atzetik datorren jentearen ganeko aldarrikapenak. Orden nik uste dut hor aliantzak eta sortu behar direla eta bueno, kalean gu bagauz, oso ondo, eta jarrituko dugu egoten, da gaina beste mobilizazio batzu baditugu planteatuta, baina nik uste dut, ez dakit, orain arte egiten dugun moduen, ez dakit, movimentu feministagaz, gazte movimentuaz, eta bat egin, eta batera egon beharko dugu kalean, eta aldarrikapenak exigitzen, eta honei aurre egiten. Gaurko arazoak biharkoak izango direlako eta gazteak direnean baten gero adinekoak izango direlako, ezta? Erreforma honekin jarraituta, badirudi bataz besteko pentsioa 28 euro igoko dela, datorren urtean Hego Euskal Herrian, eta baita ere besteak beste ordainketa berezi bate jasoko dela, 200 euro bat urtearen bigarren zatian izandako prezioen gorakadaren ondoren. Horixe da jaso dena Madrilgo aurrekontuen egitasmo horretan. Zein iritzi duzue? Bai, horrela da, ezta? Eta oso ondo dago, ezta? Eguneko gutxi gorabehera 28 euro gehiago kobratuko dugula edo jasako dugu. Hemen kontua da, beti bataz besteko horretan, badago hori desglosatu behar da, esan nahi dut. Pentsioniston kasuen, badago jentia, pentsio oso duinak dituena, baina gitxi batzuk dira, eta gero, emakumeen kasure bagoaz, egoera oso larria da kasu askotan, ezta? Zein da kontua, kontua da, aurten gure igoera izango dela 0,9. 0,9 da, pentsio duina baduzu, jarraituko duzu ondo bizitzen, izango duzu, ez dakite, aukera zure argi indarra ordaintzeko eta beste gauza asko egiteko eta bar. Baina badago jente asko erbe pentsio txikiagoekin bizitana, ez? Eta, hor, 28 eurorik ez dago. Zer gertatu da gainera urtean, 0,9 da danontzat. Oin dela urte bi, lortu zen, gure mobilizazio hori esker eta lortu zen, 1,6 izatea igoera orokorra esan degun, baina pensio txikientzat 3% lortu zen. Aurten, 0,9 izango bada danontzat, pensio txikiek dituztenak 28 eurorik ez dute 28 euro gehiago ez dute kobratuko, hori argi dago. Eta gainera, egongo da narrakala, pensioen artean, haunditu egingo da. Edo zelan ere, bai batzuk eta besteak, KPIa, momentu honetan 3 dago, urtearen amaian behar dagoengo da 2,8, 2,5, ikusiko dugu bai edo zelan be, igoera 0,9 da, eta KPIa egongo bada, kasurik eta honenean 2,5an, argi dagoena da, gure erosmen gaitasun eta azkenengo urtean asko galdu badugu, jarrituko dugula galtzen. Gero helduko diogu baita ere gai horri, baina lehenik eta behin goazen ikustera zein den emakumeen egoera, latza, kasu asko eta askotan, alargunen kasuan, etxeko andreen kasuan, zein da radiografia eta nola irauli daiteke egoera? Radiografia da, eskasa. 60 nik gogoratzen dut, 70ko hamarkadan, horreko mendeko 70ko hamarkadan, eta inkluso lehenagoia, Europan inkluso ez, bakarrik Euskal Herrian, Europan esaten genuen, pobreziak emakume aurpegia duela, ezta? Horren beste urte pasatu ondoren, hori ez da oso gitxi aldatu da, ez? Batzuk izan dugu aukeria lan produktiboetan behibiltzeko, eta lan dignuetan, esate baterako, ez dakit, askok, ez da? Baina beste asko ondino, gaur egun pensionista direnak oso egora kaskarrian bizi dira. Esan nahi dut. Eta alargunak dira, danatatik ondino be, oso egoera latzean bizi direnak. Alargun gehienak andraskoak dira Euskal Herrian. Eta erkidego, Bizkaia, Araba da Gipuzkoa erkidego honetan, egongo dira gitxi gora bera, zifrak eta biribilduta, gitxi gora bera 1.000 alargun andraskoak direnak. Horietatik, 25.000 gitxi gora bera andraskok, dute 700 eurotik berako pensioak kobratzen dute. Eta gainontzekoak, gainontzeko gehienak ez dira altzen 1.000 eurotara.
65 urtetik gorako persona baten pobrezia langa dago 817 eurotan. Zifrak apurbet, hoi buelta bat emonezkero oso garbi dagoena da, pobrezia langa horretatik bera dagoela emakume asko. Baita ere, alargunen kasua aipatu duzu, baita ere etxean lan egin dutenena. Claro, zein da kontu da, etxean lan egin dutena, claro, ez dute kotizatu, beraz, beraien pensio propioa askok eta askok ez dute. Etxean lan egin duten nortzu dira, etxean lan egin dira, zaintza lanetan ibili direna, baina ez hori bakarrik, zaintza lanetan, eta, zer gertatzen da, eta alargundu egiten direnean kobratzen dute bere bikotea, senarra kasu gehienetan, bere bikotearen 60%. Orden, galdera zein da, emakume hori zer egin dute, zaintzaren 60% baino ez? Hala egin dute zaintzatutala, 100% egin dute, orden, segaitik ez 100% kobratu, ez da? Gainera, zein da kontue, etxean egon diren emakume horiek izugarrizko ekarpena egin diote barne produktuari, ez da? Ekoiztuten den produktu horri. Eta urte batzutan inkluso heldu da 130%. Nik atzo entzun hoben behar bada 140% ere inoiz heldu dela. Horren, nik uste dut, datu horiek emonda eta datu horiek mai gaineratuta, emakume horiek badutela pentsio bat kobratzeko eskubidea, baina eskubide legala eta legitimoa. Legala egin behar da legitimoa badute. Gainera, batzuk egon dira, zaintza guzti horiek eta egiten, baina berrian lan produktibo batzutan ere ibili dira. Ibili dira lan produktibo merkeanetan, behar bada kontratu ala moduzko kontratuetan, lan partzialak egiten, gizonen parean edo gizonekin batera danlako lantokian ibili badira, gehienetan emakume horren soldata izan da, gizon horrena baino txikiagoa. Orden, hori guzti hori joan da honen beste urtean batzean eta horregatik da emakumearen egoera oso larriagoa gizonezkoana, baino gizon asko dago, egoera larrian, baina emakumeena beti larriagoa. Baina emakumezko aurpegia du beti prekarietateak, gaztetik adineko izatera ino. Eta zaintzarekin lotuta, zaintza hitz egiten ari garen honetan baita ere, badirudi ez, hainbat emakume bizi oso eman dutela zaintza lanetan, baina gero adinekoak direnean nork zaintzen ditu, ezta? Hemen ere badago zer hausnartu, eta puntu honetan, ez dakit, zein gabezi ikusten duzu? Bai, egia da, zera zaintza lanetan eta gero zer, ezta? Gainera, gu edadian gora guazen horrean, arazo fiziko, psikikoak eta barra agertzen dira. Gure gorputza eta gure burua desgastatu egiten dalako, ezta? Horren zainduak izan behar dugu. Edo zelan ere oraindik zaintzailea bagara. Gure seme-alabak eta zaintzan jarraitzen dugu. Baina, zainduak. Zein da kontu, momentu honetan, hemen zainketa horren bueltan dagoen eredua, zein da, eredu hori, batez be, ez da egit, kargarik eta gehien familiak edo familia inguruek dauka, ez da? Orden, hori da kontua, zein da, zainduak izateko badaude eredu desberdinak Europan, ez da? Eta ereduetarikoan baten, administrazioak eta edo gobernuek hartzen dute askoz be parte handiagoa, ez? Karga hori bere gain hartzen dute. Hemen karga hori batez beda familiak hartzen dugu eta familia inguru horrek, ez da? Familia sarearen karga bata. Hori familia edo familia sarea duzunean, ze badago jente asko, eta Bilboko auzo batzutan, Bilbo erdian ere imaginatzen dut, badagoela, ezta? Baina Bilboko auzo batzuetan, badago edadeko pertsonak, badaude, bakarrik bizi direnak. Horren behar bada, familia bai, baina behar bada familia sarea txikia dute, eta gaina oso desberdina da, hiri baten bizitzea edo herri txiki baten beti duzu babes gehiago, ez? Ez dakit, behar bada egoerak
danetarik dago, ezta? Baina nik uste dut hor eredu eta bada eztabaida bat ondino egiteke dagoena, ezta? Oso pendiente dagoen eztabaida bat. Gainera, ni harritu egiten az, ez? Ni badakite inkluso estatu espainolean ere, beste toki batzutan honen gainean egin direla eztabaida batzuk, eta Euskal Herrien oraindik hori pendiente dugu, bai EAEn eta bai Nafarroan, pendiente dugu. Eta, klaro, pandemia honek gainera, arazo guzti hori, zaintzaren arazo guzti hori, eta aspekto sanitario eta soziosanitarioaren gabeziak eta oso agirian itxi ditu. Guk bagenekien hori badagoela, ez? Arazo hori hor dagoela. Baina, eta, bueno, ez da, batzutan eta parkatu hitz, ez da, baina aporbe lotzagarria, ez da, zelan datuak daude, datu objektiboak daude, zelan datu objektiboak hartuta, ez diren hartzean, neurriak, baina neurri eraginkorrak agertu eta egon diren aurretik, bai agertu diren arazo guzti hauei aurre egiteko. Ez dakit. Zaintza arloan erronka handia dugula oraindik, ez bakarrik zaharretzen ereduari dagokionean, baita ere adinekoak pertsona edo subjektu aktiboak direla onartzean, ez? Eta beraiei ere galdetzen zenolako zahartzaroa nahi duten, edo zenolako aroa bizi nahi duten adinekoak izaterakoan. Eta gainera, ikusten duzunean, ni neu ere, eta nik ikusten nire ingun, ez da? Bakotxat daukana, ez? Arazo fizikoaren bat, edo beste, en fin, bakotxat hori. Eta, karo, edadean, aurrera, eta goran, guazen neurrean, basarretan esaten duzu, bueno, eta ni onela geratzen manaiz, eta osasun arazoekin hasten manaiz, zer, ez? Eta zarrite sortzen zaizolako ansiedade puntu bat, bai, ez da? Bueno, eta oneri, zelan egingo diogu horre, zelan antolatu, hau, ez dakit, gure ondorengoek esaten horren besteko kargarik, ez da, gu zaintzeko eta bar, ez? Guk behar bada bizi izan dugu, gure aurrekoak zaindu behar izan ditugu, eta askori suertatu zaie urtiatan zaintzan egotia, baina gure edadetuen zaintza, ez da, eta geixo larriekin, eta, bueno, ez dira egoera erosoak eta gozoak. Zaintzazari garela, galdetu nahi genizuke baita ere, ea uste duzuen gizarteak adinekoak zaintzen ote dituen ikusten ari gara, ez da pandemian zehar aurrez aurrekoa asko murriztu da osasungintzan esaterako, banketxeek ere sukursalak itxi dituzte, aurrez aurrekoa mugatu dute, arrakada digitala bertan dago baita ere, nola ikusten duzu egoera? Bai, bueno, batek izuz lan egon garan kalian, bai argindarraren kontu hori dela eta, baita be, banketxeak eta bueno, euren murrizketaren arabera, guri eta orokorrean jendarte osoari, sortu dioten arazo, ez da. Latza da, esan nahi dut. Kredituetan eta abar, gauzek eta larritu egin dira. Aurrez aurreko, udan eta ikusi da oso garbi, ez da, aurrez aurreko zerbitzu eta leku askotan murriztu egin da, ordutegiak murriztu egin dira, eta beste leku askotan zarratu egin dira zurgozalak. Nire herrian ere. Herri txikietan, eta probete aspekto rural edo herri txikiak diren horietan, zerbitzua eten egin da. Herri askotan, kajeruri besta egon. Horren aurrean, esan nahi dut. Gainera, dana online egin behar da. Dana, behar bada, gazteago dan, pertsona bat, oituago dago, eta bar, adineko asko eta asko, salduta ikusten dute euren burua, ez da? Ezinean. Danuk behar dugu dirua, gainera, asko eta asko oraindik bagara ohituta gaudenak diruz gauzak eta ordaintzen eta ez horren beste tarjeta edo online edo egin daiteken edo bizun erabilte, ez dakit, ez? Orduan bai, arazo handia da, arazo handia. Da gero, zerbitzuen murrizketa horretan eta ordutegin murrizketa horretan, guk ikusi ditugu pensioa kobratzeko orduan eta izugarrizko hilarak eginda. Ontxe esan dudan horregaitik, ez da, adineko jente asko eta ondino ohituta dago, diruz eta ordaintzen dana. Orduan, zer egiten dut, pentsioak kobratzen duzunean, bankure joan, honen beste diru atara bankutik, gero zeure ordainketak eta egunerokotasun horretan behar duzun diru eta izala eukiteko, boltzan eukiteko, ez da?
izugarria, ez? Eta, bueno, badakizu, egin ditugu, protesta batzuk, konzentrazio batzuk, eta manifestazio batzuk horren gainean ere. Bai, kaleak hartzen dituzue, hainbat eskubideen alde egiteko, esan dugu argindarraren prezioaren, eta edota bizitzaren garestitze orokorraren aurrean, banketxen zukurtzalen aurka, baita ere pentsio duinen aurrean, azken hausnarketa bat, lehen komentatzen zenuenaren arira, zuek kalean zaudete, hainbat borroketan, eta zuek ere babesa jasotzen dute, hori nabaritzen duzue, ala zein hausnarketa egingo zenukete? Bai, guk ere babesa bat, bai. Bai, ez dago zalantzarik horretan, babesa, lehen nahi uste dut aipatu dudala, ez da, movimentu feministak eta gazte movimentuek eta bai. Eta gero, badeko, harremana beste askorekin, ez da, gutun sozialeko jentearekin badugu harremana sindikatuekin, badugu harremana inkluso alderdi politiko batzukin, badugu harremana eta bai, babesa jasotzen dugu, ez da. Babesa ez da neurri berekoa, batzuk gandi datorna eta beste batzuk gandi datorna, bai, babesa, bai. Baina dozelan behar, argi dagoenatan, nik uste dut aliantzak egitea oso importantia da, eta alkarrekin kalean egotea oso importantia da. Batzuetan, kale egote hori, edo kalean egoteko deialdia pensionisten movimentuk egingo dugu, beste batzutan, beste movimentu batzuk, edo ez da egite, edo mundu sindikal horrek egingo du, edo dana alakoa. Eta gu han ere egoten gara, zan nahi dut. Guk egiten ditugunean, jentia etorri bat dator, eta babesa jasotzen dugu, eta gero eraberian gu gure autonomia mantenduz, bai egoten gara, deialdiak beste toki batzutatik eta tozenean. Importantea da kalean egotea, importantea da interpelatzea, gobernuko interpelatzea, eta oin ere, baditugu ja mobilizazio batzuk eta gure agendan, baditugu, bai. Baten bat, aipatzeko? Bai, baten bat, ontxe jarraian datoz, urriaren 25-ean Nafarroan eta urriaren 28-an Gasteizen, egingo ditugu, konzentrazioa parlamentu neurrian, hor nahi duguna da interpelatu Nafarroko eta EAeko gobernuak. Segaitik, erabaki asko eta asko, pentsioen erreformaren gainean erabaki asko eta asko Madrilen egon badaude, hemeko gobernuek badute zer egin horren gainean, esan nahi dut. 1.080 eurora espagara heltzen, 1.200 eurora espada heltzen, lanean dagoen jentea, hor komplementatu osagarri batzuk martxan jartzeko almena badute gobernu hauek. Orden, badaude, orden interpelatu nahi ditugu. 25-an egongo gara Iruñan, eta 28-an egongo gara Gasteizen. Gero, azaroen 13-rako, Estatu Espainoleko beste plataforma batzukin eta adosta daukagu kalean egotia. Hor ere, interpelatuko ditugu gobernuak eta gure aldarrikapena barriro, baina hor nahi duguna da mobilizazio potente bat egitea. Horren arira, gainera, ezan nahi duena da, azaroren 5-ean, Euskal Herriko pensioniston mugimenduko andraskook egingo dugula asamblea bat, hemen Bilbon, La Bolsa horre zazpikaleetan dagoen La Bolsan, eta, geure aldarkapen propio eta batezpe dagoen arrakala hori, horren ganean. Hitz egingo dugu, baina batezpe asamblea hori izango da, azaroaren 5-ean egingo dugun asamblea hori izango da, azaroaren 13-an egingo dugun mobilizaziorako andraskok mobilizatuta egon badaude. Baina, ondino gehiago mobilizatzeko eta aktibatzeko, ezta? Ikusten da, plazatan eta gero eta andrasko gehiago dagoela, eta plaza askotan andraskoak dira gehienak, eta plaza askotan antolaketa kontuek eta andraskoen eskuetan daude. Zergaitik, andraskoak aktibeta gaudelako, orain arte andrasko asko eta asko etxean egon dira, ikustezinak izan dira, eta, movimentu honek duen virtualidadetariko bat hori ere izan da, lan asko eginda, hori ere izan da, bizibilizatzea, ikusi araztea andraskoak mundu honetan existetzen garela. Oso gertutik jarraituko ditugu hitzordu guzti horiek, Ana Meso, pentsiodunen mugimenduko kidea, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko eta nahi duzunen arte. Hurrengo arte, bai. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Ala Itzargandoña eta Joserra Bezerrarekin, orain arte.
Asturiera eta Asturiaseko galegoaren ofizialtasunaren aldeko aldarriak inoiz baino ozenago entzun dira larun batean. Familia giroan zonalde ezberdineko eta hainbat belaunaldiko asturiarrek Oviedoko kaleak bete zituzten. 50.000 asturiar kalera atera ziren. Lucia Fernández Andetza Astur talde politikoko kidearen esanetan protesta arrakasta handikoa izan zen. Era una manifestación de victoria, de éxito, de esperanza, de cerca de medio siglo luchando por un derecho tan básico, un derecho que tan solo el invasor quita al invadido, ¿no? Junta por la Defensa de la Lengua plataformak deitu zuen mobilizazioa, zehazki 40 urte daramatzan Asturiar plataformak ofizialtasunaren alde borrokan. Hala, Julián Suárez, Junta por la Defensa de la Lenguako kideak, Asturiera eta Asturiaseko galego hizkuntzen egoeren berri eman du. Pues tienen una situación mala y más hay que recordar que el asturiano y el asturiano prácticamente no tuvieron ninguna legislación que les amparara hasta el año 98 que salió adelante la ley de uso del bable barra asturiano que también incluía gallego asturiano. Hezkuntza, edabideak eta kaleko erabilera izpide izan ditu plataformako kideak. Baga irakasgai hautazko bezala bakarrik ikas daitekela asturiera aitortu du. Biga edabide gutxik asturieraz informatzen dutela azaldu du eta horrez gain Suárezek deitoratu du telebista publikoak folklorearekin lotzen duela hizkuntza. Iga Asturiaseko biztanleria osoaren erdia baino gehiago da hizkuntza ulertzeko eta hitz egiteko gai. Hala baina egoera okertzen doala nabarmendu du Suárezek. Está disminuyendo, está cada vez más pequeño y arrequechada, como decían antes, en las zonas rurales y en zonas aledañas de las ciudades. Pero está habiendo también un proceso de, como decías tú, de que la gente se dé cuenta de que estamos en una recta final y es muy importante la conocencia del asturiano. Baina estatutua erreformatuz hizkuntza ofiziala bihurtzeko bidea hasi du Asturiasko gobernuak. Estatutua reformatzeko Asturiasko parlamentuan 3/5 gehiengoa behar da eta Foru Asturias alderdiak dugiltza 2 diputatu ditu eta horietako batek ofizialtasunaren alde egingo duela dirudi. Estatutuko 4. artikulua aldatu nahi dute gaur egun esaten duenak Asturiera babestu egin behar dela eta hori aldatuta Asturiera ofiziala izango dela jardezan. Hau da, Andetza Astur kidearen esanetan galegoak, euskarak edo katalanak dituen eskubide berdinak izango lituzke asturierak. Nosotros lo que pedimos es que se reconozca la oficialidad de la lengua asturiana al 100% en las mismas condiciones de que el resto de las lingües del Estado. Queremos que el asturiano vaya de la mano de las otras lingües y no por debajo. Haupa, burutik taldea gara, Iruñerritik gatoz, eta, duela gutxi atera genuen single bat, bideoklipa barne, Damuak izenekoa, eta gaur hemen duzu Hamaika telebistan. Dena, gozatu! Pauso hemendik ezira eta jauzi batekin aski da 11. ez egozteko errua isladari beraz atxitzekin dezala denbor gaztenaren ezpala usten duko baitira irakatzen ari da iraganeko aldetik lehen dela.
Eta egunero legez, solasaldiari tarte erekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Alaitz Argandoña, guardion. Guardion, Leire. Eta Jose Rabecerra, guardion. Kaixo, Leire. Atzo, lehen eguna izan zen Sidenor enpresan, Basauriko lantegi horretan, geldialdia egin zutena, argindarraren prezioaren igoera dela eta, hori da, behintzat, enpresak ezaten duena, ez? Ez da enpresa bakarra, geldialdiak egiten ari direna, argindarraren prezioaren arira, edota mikrotxipen eskazia, autogintzaren kasuan, horrelakoetara ohitu beharko gara aurrerantzean. Nola ikusten duzu egoera? Arazo puntualak izango dira, ala gehiagotan ikusiko ditugu horrelakoak? Nik uste dut baietz. Etorkizuna postindustriala da, eta postindustriala esatea da, alde batetik ekoizpen industriala ez dela jarraia izango, baizik eta noiz behinkakoa, horrekin batera, jendeak ez du hainbeste gauza erosteko ahalmenik izango. Dena dago lotuta, eta orduan lan industrialarik ez baldin badago, ez duzu diro nahikorik denetarik erosteko, nahi duzunean erosteko. Orduan, poliki-poliki gurpil hori joango da bide horretatik, ezta? Orduan, normala da orain horrela izatea? Nik esango nuke baietz. Alde batetik, industriaren kostuak ez dira bakarrik argindarrarenak. Horretaz aparte, Sidenorren ere gaz erabiltzen duzu, gaza erabiltzen dute, erregai guztiak, txatarraren prezioak igo dira, lehen gaien prezioak ere bai, esaten ari da magnesioaren gatik azeria guztiak geldiarazteko arriskuan daudela. Orduan, ikuspuntu horretatik gertatzen zaiona Sidenorri poliki-poliki ikusiko dugu Euskadiko eta munduko lantegi guztietan, ez orain, baina 10 urte barru normala izango da. Nik ados nago zuk esandakoarekin, baina ikusten dut atzetik dagoela aitzaki moduan erabiltzea, zuk esaten duzuna, ez ditugunez, ez dakizen bat tekinak atera, orduan guazen geldiarazteko produkzioa todanakoa, ez? Eta azken finean, nortzuk pairatzen dute olako ondorioa, ez? Azken fina izango dira langileek. Ze askotan hitz egin dugu, hori produzioaren bermatu behar izan beharko dela, baina bai lanak bermatuak izan beharko dira. Eta nik uste dut horretarako plangintza bat egon beharko zen, eta nik ez dakit, orain ibilbidea ikusita dinot, hasieran dana zen, ez dakit, harrapatu ginduen olako egoera apur bat lekuz kanpo, baina badirudi edo joaten ari garena entzuten, bazegoela hor etorkizunean, jendea dituek, basekiten hau gertatuko zala, eta ez dagoen plankintza bat bermatzeko bai produktibitatea, bai lanak, bai dana, ez da? Nik uste dut, igual, hasieran eredua aldaketa bat egon beharko zen, bai kontsumo eredua, zezupe bai aipatu duzu kontsumoaren kontua, eta bai instituzioen ez dakit, babesa edo aurrei ikusteko eta haiek bai planteatzeko beste gauza batzuk. Azken finean, nik uste dut, langileok eta gizarteok pairatzen ari gara, bai presioen igoera, bai enpresen geldialdiatzea, eta ez dakit, nik uste dut igual plangintza falta ikusten dudala. Hori da, gakoa. Berdeok beti esan dugu, trantsizioa planifikatu behar da, bestela izango da, baina izango da beste era batean, ez nahaztuta eta zerrea sortzen. Orduan, planifikatzen ez baldin bada, ez bakarrik trantsizio energetikoa, baizik eta trantsizio materiala, ekonomikoa, industriala eta soziala. Horrela egiten ez baldin baduzu, poliki-poliki nola gaurko globalizazio kateak energia merkean oinarrituta daudenez, kate horiek mozten dira eta produkzio industriala mozten da, eta horren eraginez lanaren
egoera desorekatzen da. Gaina nik uste dut instituzioen eskua sartu beharko lukete, baina igual orain dela asko, ez da? Dinot, segero Europako diru laguntzak etorri dira, baina nik uste dut horiek ez dira nahikoak izango, inondik inora, eta beste aldetik, batzutan zuk aipatu duzu, edo zuzeuk autoaren kontua, horretarako bebai, hirigintza egon beharko da, instituzioek atzetik ibili beharko dira, beste hiri mota batzuk sortzeko, non garraiobideak ez direla ezinbestekoak izango, ez da? Horretarako dauz garraiobide publikoak, eta nik uste dut, bide horretan pausoak emanan beharko dira, eta nik uste dut apura bat atzean gelditzen ari garela. Autogintza aipatu duzu, horixe da kinkalarrian dagoen sektoretako bat, jasangarritasunagatik, Europatik etorriko, edo baita ere, klima larrialdiari aurre egiteko neurriengatik, 2050 urtetik aurrera gasolina eta diesel kotxerik ez dela gehiago fabrikatuko, hortxe erronka dago, eta baita ere mikrotxipen eskazia edo krisi horregatik, ezta? Europako funtsak jasotzeko Eusko Jaurlaritzak 3 proiektua aurkeztuko ditu, edo horixe iragarri du gaur Arantxa sailburuak, besteak beste mugikortasun elektrikoa barne biltzen duena, entzuko dugu Arantxa Tapia. Mugikortasun hori elektrikoa izango da, baina baita ere autonomoa eta konektatua. Eta zentzu horretan, bilatzen duguna da alde batetikan proiektu desberdinak garatu ahal izatea, baina baita ere gure lurraldea bilakatzea, testeo eta froga moduko leku bat. Beraz, digitalizazioak zer suposatzen duen eta datua izango da, kasu horretan lehen gai nagusia. Hori nola tratatu eta zer atera genezake hortikan. Advanced Therapies izenekoa, kasu honetan osasunari lotuta, eta punta-puntako eta referentziazko trataera bereziak, nolabait terapia bereziak garatu eta erabili nahi dira, beti ere medikuntza pertsonalizatu horrei begira. 3 proiektu, 3 ardatz, bata osasuntzarekin lotutakoa, bestea zibersegurtasunarekin lotutakoa, eta bestea mugikortasunarekin lotutakoa, erronka baita, barkatu. Autogintza elektrifikaziora bidean omen da, baina noski ikusten ari gara argindarrak nolako presioaren igoera izaten ari duen, beraz, ez dakite transizio hori egiteko bidea errez izango den, ala nola ikusten duzuen egoera? Mugikortasunaren transizioa elektrizitatera joan behar da, baina ez da gaurkoa izango, kontua ez da bakarrik kentzea gasolinazko ibilgailu bat eta beste bat elektriko jartzea, ze ez dago material nahikorik, ez dago elektrizitate nahikorik edo energia nahikorik hori egiteko. Beti aipatu dugu, planifikatu behar dela eta autogintzan aintzat hartu behar zutela gaurko iturak oso desberdinak direla, orain dela 40 urte geneuzkanak baino. Orain dela 2 urte terdi legebiltzarrean onartu genuen, guztion artean onartu genuen ponentzia bat osatzea, autogintzaren etorkizuna ikasteko, eta gobernuak esan zuen ezetz. Gobernuak hasieran esan zuen ezetz. Eta orain ez dakit ea berandu ote gabiltzan hori modu antolatu batean egiteko. Ni joango nintzateke berriro hori hiri ereduaz hitz egitera. Nik pentsatzen duana da, orokorrean zure auzoan baldin badeko zu zerbitzuak, baldin badituzu lanpostuak, ez duzu behar kotxe bat. Dinot, orduan, eta hor nik uste dut guztiz kontrakoa egiten ari gara, zentralizazio bat bizitzen ari gara momentu honetan, bai Bilbon, bai hainbat lekutan, eta nik uste dut hori da atzero pausu bat. Azken finean nik uste dut hasieran, auzoak ziren hiri moduko lekuak, non jendea bere bizitza osoa egiten zuen hor, eta esen beharrezkoa kotxea hartzea, lanera joateko, ikastera joateko, ez erosketak egiteroko, benetan. Klaro, izten baldin baditugu, merkatu txikiak eta denda txikiak, nora joan behar gara. Barduan, hauzetatik, Bilbora joan behar gara, edo zein gauza erostera. Eta hori atzera pausu bat da, eta nik uste dut,
hori bai zen pauso oso erraza, bai. Nik bai ikusten hori transizioa izan beharko dela gauza planifikatu bat, eta zailagoa ikusten dute, ez? Gero, beste aldetik, niko gogoratzen dute pandemia garaian, esan zutela, bigarren eskuko kotxeak erosten ari zirela garraio publikoak ez erabiltzeko. Ze jendea, beldurrea zeukan, eta horroan, erosten zituzten nolako bigarren eskuko kotxeak, direla, igual gehien kutsatzen dutenak. Orduan, nik uste dut alde batetik, guazen auzoak, hori zerbitzuak eta dana ipintzera, eta beste aldetik garraio publikoak duin baten aldeko apostu bat egitera, txartel bakarra batekin, ez dakit nik uste dut hori bai instituzioek, beraien eskuetan daukaten tresnak erabili beharko dituztela, eta ez dauz egite. Dena den, hirigintzan eman behar diren aldaketa horiek ematen baldin badira ere, mentalitate aldaketa bat beharrezkoa izango da baita ere jendartean, ez da, oso eroso gaude, kotxea edonora eramaten, eta hor ere aurrerantzera begira aldaketa bat eman beharko da. Baina mentalitate hori kalean dago, ja. Pentsatu behar dugu patinetekin eta bizikletekin, gaur karneta ateratzen dituzten gazteak dira erdia, lehengoko erdia. Orduan, ja, gazteek ikasi dute haientzat kotxea ez dela ezinbestekoa. Orduan, orain moldatu behar ditugu hiriak eta guneak egokitzeko bizikletetara edo oinez joateko. Bilbon ere ibilbideen euneko 60 da oinez egiten. Orduan, hori ere aintzat hartu behar dugu. Eta hirigintzaz ari garela, eta espazio publikoaz, errepidez ari garela, hitz egingo dugu baita ere, zer gertatuko den, pandemian zehar eman dituzten baimen horiekin, eta errazak kaleetan ipintzeko baimen horiekin. Badirudi Gipuzkoan eta Araban data badagoela baimen horiek kentzeko, baina Bilbon momentuz ez dakigu. Oraindik ez. Nik bai esan nahi dut, Auzo Elkarteen Federazioak bai atera genuen prentza ohar bat, gu bai esaten dugu bai terrazak bai, ezin ditugu hainbeste uki eta leku oso murriztu batean. Ze azken finean eskatu ziren 1000 eskari egiteko lako edo ampliazioak edo dana alakoa, eta 756 onartu ziren, bai. Eta guk ulertzen dugu, temporalki, denok eman behar dugu zerbait, bai, hosteleritza aurrera eramateko, baina beste aldetik espazio publikoak denontzat izan beharko dira. Eta ikusi duguna da, espazio publikoa okupatu izan dela, gainera horrek suposatzen duenarekin, ze auzokideok ezin dira sartu eta irten bere etxetatik oztoporik gabe, zarata daukate ezin dute leihoak zabaldu, haizeatzeko dana alakoa. Orduan, gu bai ikusten dugu, momentu batean beharrezkoa izan zen, guztiok esfortzu bat egin genuen, baina bada momentu bat, hori aldaketa hori berriro atzera pauso bat ematea. Gainera nik uste dute udaletxeak bebai hartu zuen jarrera bat, zegoen 2019an plan bat, non hor zegoen logaritmo edo formula magiko bat, murrizteko terrazen espazioa edo dana alakoa. Eta orain, ematen du, ez dakit dagoela karta blanka edo ez dakizelan esan, nahi duten egiteko eta nik uste dut hori ez dala. Gainera, zertarako erabiltzen dira, gaurko terrazak ez dira lehengokoak, orain erabiltzen dira bazkaltzeko, afaltzeko, eta udaldian eta neguan ere, eta neguan erabiltzen dute gazaz hornitutako metxeroak edo, eta horiek debekatuta daude, eta gainera, klima aldaketarekin ez dago inolako, ez du inolako zentzurik hori ukitzea, orduan, aztertu behar da terrazenaz. Gaina nik uste dut, joan Margara beste, ez dakit, bira bat egin barko dela, gu espazio, dinot, pandemia ikusi duguna edo mai gainean gelditu dana da, behar ditugunak dira espazio berdeak, behar ditugu paseoak, behar ditugu bankuak, behar ditugu komunak kalean, orduan, nik uste dut hau atzera pausu bat izan dela, eta zuk aipatutakoa, ez daukagu datarik, guk ez duko esaten ez gaur ez bihar izteko, inondik inora, baina pentsatze hau izan dela excepzio bat, ez da betiko geldituko, eta azken adierazpenak izan ziren apurtxo bat, baina ezin dira gelditu holan.
orokorrean, ez? Gaina hori, paseoak ez da bakarrik auzokidentzako, baizik eta guztiontzako espazioak izan beharko dira. Azken finean, baita parkeak okupatu dira, eta umeek behar dute lekua jolasteko baita ere. Ez da bakarrik auzokideen arazo bat, baizik eta guztion arazo bat. Bai, azkenean erroan dagoen eztabaida betikoa da, ez da? Espazio publikoa norentzako eta zertarako, ez da? Azken finean ondo dago tabernak egotea, ondo dago terrazak egotea, baina baita ere egon behar dira banku publikoak edo eta iturri publikoak ez kontsumitzeko ala beharrez, ez da? Horixe da monetaren beste aldea. Bai, gainera, askotan aipatu duguna, ez? Ezin dugu lotu aisialdia ostalaritza edo edan eta jatearekin batera, ze hori da azkenean bultzatzen duguna, dinot, instituzioek gure espazio publiko osoa ematen baldin badiete olako gauzak egiteko da zuk aipatu duzuna, ez? Azken finean behar duguna da hiri bat guztiok bizi ahal izateko eta disfrutatzeko, ez? Azken finean denontzat da, ez? Denok gozatzeko eta, klaro, joaten baldin badira murrizten, jendean nora joango da egoteko lasaitasunez banku batean hitz egiten ez dakizer, dinot. Ni, kezkagarria iruditzen zait, eta gero, ia 500 aparkatzeko lekuak kendu dituzte, pandemia garaian itxiera egon zanean, zeuden hainbat terraza gelditzen zirela montauta, kentzen parkinak bebai. Ez dut esaten lehentasuna izan beharko dela, eta ez dugu Bilbo bat kotxez beterik, baina bai pentsatzen dugu auzokideentzako bebai egon beharko dela plaza horiek, ez? Dinot, azken finean galdu dugu bai hori ibiltzeko lekua, bai aparkatzeko lekua, azken finean nik uste dute oreka bat lortu behar dugula. Pentsatzen dut terrazak iritsi direla kotxeari lekua, ez dira kotxea lekua kentzeko, baina horrela baldin bada aprobetxa dezakegu, zuk esan duzun moduan, guztiontzako espazioa edo esparrua egokitzeko hobeto bizitzera. Eta ez kotxearen menpe egoteko, baina arrazoia daukazu, igual auzoetan ez da erdigunearen egoera, eta ezberdina da, eta han ez dagoela aparkaleku nahikorik. Baina poliki-poliki terrazak erabili behar ditugu horretarako ere, ez da? Minutu gutxi geratzen zaizkigu, gaiz aldatuko dugu, izan ere Mediterraneora begira jarriko gara, Aita Mari ontziak 100 pertsona baino gehiago erreskatatu baititu Mediterranean, oraindik ere itsasoan dago ontzia, nora ezean dabil, portu seguruaren zain, betikoa, Malta eta Italiaren zain, lehorreratze baimen hori ematen ote duen, izan ere Libia izango litzateke beste aukera, eta noski Libia ez da portu seguru bat migratzaileentzat, hain zuzen Libiatik ateratzen dira horietako asko, ez? Hemen ere bada erronka eta bada zer hitz egin eta bada zer hausnartu. Bai, azken finean migrazio eskubide bat, eta nik uste dut batzutan nahazten dugula, eta askotan hitz egin dugu ibilbide seguruak sortu behar ditugula. Nik uste dut pandemia garaian igual gelditu dela apur bat migrazioa harresiak itxi direlako eta hainbat arazoak berez pandemiakoak egon direlako, baina orain areagotu egin da, eta nik uste dut guztiok, bai, prez egon beharko ginateke ongi etorri bat motera jende horrentzat, ezta? Eta horretarako behar izango ditugu hainbat gauza, aterpetxeak, ez dakit, hori harreta humanitario bat eskantzeko. Nik uste dute orain dela 2 edo 3 urte egon zen, ez dakit, etorri ziren hainbat migranteak, eta Bilbo izan zen oso, ez dakit nola esan, oso atsegina batez ere auzokideen partetik, ze jendea auzoetan eukizituen jendea, hori batzutan ez dira etortzen gelditzeko baizik eta bere bilbidea jarraitzeko, eta nik uste dut instituzioek eman beharko dute beste pausu bat, hori ongi etorriak izateko eta modu seguru batean. Ze azken finean, jendea hiltzen ari da eta ematen du 2. mailako pertsonak direla, ez? Batzutan askotan gertatzen da emakumeekin, bai? Ez dakizen emakume hiltzen dira eta bueno, ez dugu eman behar diogun garrantzia emoten, eta nik uste dut migrantekin antzeko parezido. Hitz egiten da
baina oso gitxitan. Eta igual ez du eman behar diogun importantzia emote. Ba, ni pentsatzen dut, guk globalizazioaren lehenengo zailtasunak pairatzen ari edo horretaz eztabaidatzen garenean, haiek herri txirotuetan pairatzen dituzte aspalditik, eta hori da azken finean migrazioaren jatorria. Nola globalizazio duina ez dugunez, haiek geure biladoaz eta egin behar dugu ongietorri hori, ze batek daki etorkizunean ea guk izango garen hori zailtasun horiek pairatzen ditugunok eta igual beste herri batzuetara joan behar gara. Eta horrekin amaituko dugu gaurko solasaldia. Joserra Bezerra eta Alaitzar Gandoña, plazer bat beste behin hemen egotegatik. Eskerrik asko. Eta jarraian intzuliko gara, eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez nakidaren eskutik ondizan. Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko mogeta horrien. Hoi bai, haze, wifi, puska. Nik etxean berdina zakat. Bai? Bai, Euskaltelekoa. Ahí ba. Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wi-Fi Mesh, abiadura handiagoa eta erabateko estaldura etxeko txoko guztietan. Zatoz Euskaltelera osoa Infinitirekin eta eskuratu 500 megako internet, binguikor linea gigamugagabeekin, telebista laukadekoa eta Netflix, hilean €29 bakarrik ordainduta. Eta bi Wi-Fi Mesh amplifikadore